Eta izozki bat izango banitz, ze izozki izango nitzateke? Izozki bat? Bai. Pistatxo. Gizona izatea gustatzen zaizu, Ez, egizu. Broma da. Baina non dago ba? Ez dakit. Hola, ¿qué tal? Bien. ¿Cómo estáis? ¿Bien? Bienvenidos. Ahora mismo tengo invitados, pero terminarán enseguida. Yo lo digo porque en las relaciones nuevas se suele querer seguro. ¿Y cómo sabes que la nuestra es una relación nueva? Zerdik ez goa zure etxera eta jazta. Nire gurasoak daude. Ta? Nire ama emozionatu egingo zela. Ia 30 urte ditut. Eta puntuzko bodiak egiten hasiko zen norbaitekin nabiela jakingo balu. Alarezuk ere, enauzu zure etxera gonbidatu. Ba ez, nire emak ja egin ditulako puntuzko bodi horiek. Ez zauden ere eta ezautzeko prest. Bigota daka. Eta, bueno, denbora gutxi ezagutzen gerala.